Kaixo berriz ere, badakizu hemen jarraitzen dugu, gure ariketekin. Kapazagaren posizio hau, posizioaren soluzioa asmatzeko. Lehenengo jokaldia zaldiarekin izango da, dagoen zaldi bakarrarekin, eta G4 xake emango du, eta beltzak 3 aukera posible izango ditu. Vale, F5 badoa, zer gertatzen da? Nun ematen du erreginak xake ematea? Zaldiak defendatzen du, xake ematen du, lauki hauek kontrolatuta daude, erreginaren gatik, eta lauki hau peoiaren gatik. Vale. Eta F4an, F2 mugituz ez ba. Lauki hau zaldiak kontrolatzen du, hau erregeak, xake eman diogu erreginarekin, eta azken lauki hauek erreginak kontrolatzen ditu, eta hau berriz ere peoiak. F4 mugituz, F6an ere xake emate da, lauki hau erregea kontrolatzen du, hau erreginak eta erregeak, lauki hauek erreginarena dira, hau ikusi dugu peoiarena eta hau zaldia kontrolatzen du. Ezin da ere berantza joan, erregina delako eta peoia delako, xake emate. Eta zer gertatzen da orduan beste alderantza badoa? Beltzak lauki hauek kontrolatzen ditu, zaldiak hau, beltzak esparkatu. Esan nahi nuen, lauki hau eta hau erreginak, seigarren hilara baita ere, E5ko laukia zaldiak, lauki hau peoiak, lauki hau kontrolatzen badu hau ere bai, eta pista hori eta gero, nola izango da xake ematea, peoi batekin. E4 mugituz, zan bezala, erregearekin, zaldiarekin, eta bi peoiekin, xake emate eman diogu. Vale. Hemen zaldiak lagunduko dio xake emate ematen erreginarekin, eta lehenengo erabiliko dugu erregina, errege beltza, lehenengo hilararantza bultzatzeko. Nola egin dezakegu hori? Erregina E3 mugituz, aukera bi daude. D batera badoa. Erreginak ematen du xake ematea, zaldiaren laguntzaz, eta F2 badoa, erreginak lauki hauek kontrolatzen ditu, zaldia barko dugu erregari xake emateko. Vale. Polita. Xake ematea, ze pista eman dizuet. Zaldi honek, laukia kontrolatzen du, beraz, ikusi duzue xako eman da gero erregea F batera badoa xake emate izango litzatekeela beste zaldiaren laguntzaz. Vale. Ze aukera gehiago du orduan.
F batera mugitzea jokaldi txarra da, eta zer gertatzen da, barkatu. F batera barik H batera badator, zaldiak nun emango du xake mate, oso ondo F bian. Vale, hemen zaldi hau dago, eta zaldi horrek ere zenbait lauki garrantzitsu kontrolatzen ditu. Beraz, adibili behar gara. Adibidez, gure erregina ez mugitzeko zaldiak janal digun lauki batera. Baina aldi berean, errega ikusten dugu, mugimendu oso gutxirekin dagoela. Xake mateo eman da, erreak ez du mugimendu posiblerik, estali bakarrik egin daiteke, ez barkatu, bi mugimendu ditu. Bata da alfila jatea eta bestea zaldiarekin kubritzea. Zaldiarekin horra badoa, dorreak zutabea kontrolatzen du, orduan erreginak zaldia janda, alfila eta erregina bata bestea defendatzen dute, eta zer gertatzen da jaten badut, erregeak jaten badu alfila. Garrantzitsua izango da, orain zaldi honek oztopatu egingo duela. Erreginak ez diutziko erregari gorantza igoten, ez da ere lauki honetara torten, orduan nundak xake matea, dorra ante batera mugituz. Bueno, bideoa hemen amaituko dut. Urren arte.